kako gerrak ditu, patriarkako gerrak harrak ditu, harrak patriarkako gerrak ditu. Konjuratzen zaitugu, erresistentzia feminista, politika neoliberal basatia, zutara, pobrezia, indarkeria sexista, zutara, arrazakeria, machismoa, zutara, eurocentrismoa, kolonialismoa, ta imperialismoa, zutara. Baga, biga, iga, baga, bizi, gara, zenbat, zain. Konjuratzen zaitugu, bizitza eta gorputza. Zutara, bizitza marginatuak. Zutara, bigarren mailako bizitzak. Zutara. Hodei guztien azpitik, sasi guztien gainetik, hodei guztien gainetik, sasi guztien gainetik, arrosa, izusta, milorria, asiki belarra eta zikuta. Arrosa, izusta, milorria, asiki belarra eta zikuta. Eta errautxa, errautxa hau, zapalketa guzti hauek erreta atera dugun errautxa hau izan dadila, gure biharko hazia, ongi etorri mundu martxa eta gora borroka feminista! Berreunda zazpi egun luze izan dira. Gure txanda da orain. Hartu diegu lekukoa herrialde katalanei. Eta karabana feminista hau, Euskal Herria zeharkatzen ari da eta ariko da aste osoan zehar. Hoy es el turno de Donostia. Y es un placer para nosotras dar la bienvenida a esta caravana de la Marcha Mundial de las Mujeres y a las compañeras que han llegado en ellas, agotadas sí, pero muy sonrientes. Eman dieza egun bat, txalo bero bat. Bueno, irrifartxu zatozte, ze sentsazio, konta iguzue, ze bizi izan dezuen, orain arte. Bueno, ez nator Kurdistandik, baina hirugarren eguna da, guretzako ez dakit ja, un asko pasa balia bezala datoz, ondo esan duzu bezala nekatuta, baina irrifartxu, sekulako esperientzia izaten nahi da, eta nik uste deno konpartitzen dugula, asterenean Tafaian hartu genuen martxa, ez, Euskal Herriko biraren hasiera, eta bueno, ba, konturatu gara, Euskal Herriak oso indartxu da hola, oso bero hartzen ari dala martxa, baina batez ere tokian tokiko aldarrikapen eta borroketzako espazio izaten ari dara, eta gu azkenean bazgerala ikusle besterik eta hori badala, ez? Hori dena konpartitzea, ba, herri-zerri, bueno, Nafarroa pasatzea, Ipar Euskal Herriare izugarri izan da, eta hain Gipuzkoan sarrera hau, ez? Orduan gure partetik, ba, bueno, nik uste nekatuta irrifartxu eta emozionatuta gaudela, bueno, sarri ba, ezkera da sentitzen igual, ba, ez dakit ez, ba, ez dugula Kurdistanetik egin bide hori, baina bai jaso ditugula, Katalunian jaso genunean zera karabana, ba, esperientzia guzti horiek ez, da gure gan ditugula, konpartitzeko denbora auki dugula, eta Bilbor arte, ba, herri-zerri, ardur hartu dugula, ba, bertako aldarrikapenak hartu, hazia konpartitu, eta ereindako guzti hori, ba, Bilbon denon artean fruitua nola ematen duen ikusteko, ez? Bueno, gu ritualak agintzen duen bezala, ba, hazi kutxakin gatoz, hau ere, ba, bueno, izugarri izaten nahi da, ez, herri guztietan, ba, hazi, Euskal Herriko hazi ezberdinak, emakumeek belaunaliz belaunaldi jaso dituztenak biltzea, beraz, bueno, gero emango dugu paso horri, eta baita ere, ba, hauka gurekin liburua edo esperientzen kuadernoa, gero ikusi ahal izango duzuena, eta baita ere, ba, Donostiak bere hitzak eta bere esperientziak aurrezteko aukera. Gure partetik ez dakit norbait zerbait esan nahi du, baina bueno, izugarri izaten nahi dela, oraindik erdian gaude eta beste horren beste espero degula, baina bueno, aupa zuek eta ora borroka feminista. Kataline, pasando en bezala,
aziak dira, aurtengo mundu martxaren ikurra, buru jabetza, esangabe doa, ez? Elikadurak ematen digula bizitzeko indarra, eta eskua rotzetan utzi dugu. Nork erabakitzen du zer jaten dugun, eta jaten dugun hori non eta nola ekoizten den ere, nork erabakitzen du, ez da? Usurpatu egin digute, gure elikaduraren gainean erabakiak hartzeko eskubidea. Eta ez da, usurpatu diguten eskubide bakarra. Horregatik, martxa honetan, beste behin ere, ozen eta argi esango dugu. Gure gorputzak, gure territorioak direla. Nuestros cuerpos, decidido por ello, plantar la semilla del perejil, que como planta abortiva, representa el derecho que tenemos todas y cada una de nosotras a decidir sobre nuestros cuerpos y sobre nuestras vidas. Hortxe ba, gure perexila. Atuetan bizitzen ditu ia janari guztiak, abortatzeko zera bilen lehen gure gorputz biluziak. Barru osoa hartu oi digu bere usain bereziak, ta horregatik hartu eskura perejilaren aziak. Amore artean denok sentitzen gera gustora, hasi ginen ta hazi nahi dugu landaren gixan gora. Aziotatik sortu liteke more kolore kolora, eta petalo bakoitzetikan bandera bat sortuko da. Aragi berrien atzetik gabiltzanak. Emakume izendatuak. Emakume izenari ihesi. Emakume izenaren alde gabiltzanak. Gu gara lurralde berrien atzetik gabiltzanak. Guduzelai izendatuak. Guduzelai lehorrei ihesi. Zelai lehor batean dantzan dabiltzanak. Guk mundua ipini nahi dugu martxan. Eta gorputzak elkarren ondoan dantzan. Guk mundua ipini nahi dugu dantzan. Eta gorputzak elkarren ondoan martxan. Ipini nahi dugu martxan. Jarraituko dugu martxan. Guk mundua ipini nahi dugu martxan. Euskal Herria ipini nahi dugu dantzan. Donostia jarri dugu martxan. Gorputzak elkarren ondoan dantzan. Eta perresila saltxan. Geografia amestuetan barna. Koloreen garraio doan karabana. Mugak lehertzen ditugu bidean. Zure azalean. Eta nirean. Bandera moreak airean. Bandera moreak airean. Gora borroka feminista! Eta gogorarazi nahi dizuet, geroxago, bertako eta garaiko afari goxoa izango degula, Ikatzkaleko Arrano elkartean. Eta gaua, Donostian egin ondoren, karabana feminista honek bere bidea jarraituko du bihar. Pare bat kontu horri buruz, alde batetik, Bilbon, ekitaldi nazionala egingo degula igandean, eta, bueno, bazkari bat egongo da, eta bazkari horretarako txartelak karabanan bertan hartu ditzakezue geroxago. Bestetik, autobusak antolatzen ari gerala urriak 16tik 18ra Lisboara juteko, martxa honen helmugara. Izena emateko zerrenda materiala saltzen ari geran mai horretan dago. En ese puesto encontraréis información sobre los actos de Bilbo y de Lisboa. Realizaremos dentro de un par de semanas, entre el 16 y el 18 de octubre, a Lisboa, donde finalizará esta marcha. Liburuzka bat ere topatuko duzue karabanan, Euskal Herriko emakumeen mundu martxan parte hartzen ari geran emakume guztiok horrari gera gure mezuak eta aldarrikapenak biltzen. Hortxe duzue, hori ere, zuen eskura.
Euskal Herriak mundu mailako ekimen honetan herri gisa parte hartzeko ezinbestekoa izan da emakume batzuk egin izan duten lana, urte luzetan egin duten lana. Aurten emakume hoietako bat juntzaigu eta ekitaldi hau berari omenaldi txiki bat egiteko ere baliatu nahi dugu. Maixabel Gaztainagak martxaren alde ereindako haziek eman dituzte lore eta fruituak eta ziur gaude aurrerantzean ere emankor izaten segituko dutela. Menturari hiru doain zorrizio, emazte sortu izana, klase soziala palekoa eta herrialde zapaldukoa, eta hiru bider errebelde izateko urdin uderra. Heldu da, beste behin ere eta laugarren aldiz, mundu martxaren nazioarteko ekimen nagusia Euskal Herrira. Eta martxarekin batera, ez bizikletaz, seguru aski, baina bai, zalantzarik gabe, zu heldu zara, Maixabel, gure artera, plaza honetara. Eta ez, soilik, gure artean sentitu eta irudikatzen zaitugulako hemen ere. Ez horregatik bakarrik. Mundu martxaren ibilbidea eta bere pausuak gertutik ezagutu dituenak, ondotxo baitaki, zuk, zenbat ilusio, gogo eta dedikazio eskaini dizkiozun honi. Mai gaineko ideia bat, bizigai egiteraino. Izan ere, ezin uka, eta zertarako ezkuta. Egun, mundu martxa Euskal Herritik igarotzen bada, nazioarteko bileretan, besteak beste eta bereziki, zuk konbentzimendu eta gogo betez borrokatu zenuelako dela. Agian, zuri ere, Maria Merse Marsali bezala, menturek hiru doain eman zizkizulako. Ez alda ala. Emakumea, langilea, euskalduna, eta alderik alde eta bizitzaren esparru guztietan errebelde etxiezina izateko urdin uerra ere bai. Martxak, aldiro bezala, kutsu ezberdinez jantziko ditu egunotan Euskal Herriko eta munduko bazterrak haziak erenez. Baina argazkiari begiratuz, askok eta askok 2005 hartan mundua zeharkatu zuen elkartasun oialaren beste irudi hau ere gogoan izango dugu. Herri bakoitzak oialtzatian amestutako mundua marraztu genuenekoa. Eta hortxe zaitugu zu. Askatasunean, bakean, elkartasunean, justizian oinarrituriko mundu eredu horren simbolo den oial kolektiboarekin batera. Zure banderaren oiala ere izan liteke, ezta? Eta aurrerantzean ere, martxaz martxa, simbolo ezberdinak bide, elkarrekin joango gara gure historia egiten. Pausuz pausu eta elkarri helduta. Omenalditxo aipamen honekin, zuri, gure eskerrik beroenak adirazteko saiakera xume hau. Oial zati eder hori, irudi berriz, josten jarraituko dugulako. Mil eskerriotzez, Maixabel. Enteno gabiltza aldarrikatu nahian, bizi modu hau ez da nahi deuna, horrela norako iaz, lemoiztik pasatu ginen hor, oraindik pentsatu behar, nola gure zeme halabentzat, egin maskarantigaz, atxeteko abi adoran, gukizugu biziari nianai, plastikosko janaria jaten, burnizko biletan zehar.